Iban, Nik esan, bai, eske, gu betarro ebiltzizkia goiteko nena. Gure irudi korporatibo betarroko igabe, baina normalin betarroko ginieltzen. Nire milak. Betarro ez da izan ikusten. Zeindek Iban Garate, Iban Garate. Iban Garate zeindek gaur aktore bezala etorriko izan honea. Gaur bai, bierrez. Bier produktore bezala etorriko eta horrengo nivol presentadore bezala eta mila gauza dandanien hona. Bai. Aldamenien ondako. Bai. Eta ze gehiago, bueno, zine munduan da bere bai pausuak eman, da bestiak pausuak eman arazide bai, eta horretan da biten askoitiarra, gehiago ez edadik ez izango. Bai, nigo eta sortzen euskal, baina izarra, ez nago eta maikien gure zeuzkez moduzkek. Kriston edadea, ja. Deko Rosoro, Zumaiarra, ontxe egin berri du bere lehenengo dokumentala. Bueno, lehenengo, Txau Barron kolpeka, hori orkestea ben Bartzelonako eskoletxea torrian Bixok, nahiz eta bedan zuzendai jauna, ez da ni laguntzaile zela etorri nahiz egin kontan. Eta hori hain basaltzaten egida. Euskal Telebista ikustu nahitzetik hortzean sasoi baten lehen gurtuko denboraldi artetea ikusiko zuen eleante askoik. Telebista netantzala, oin gaur egon reaktore lanetan, hiri pertsu asko urte ez ezi, eta ez da iritzala laguntzi izango, ez? Bueno. Bartzelonan ikisi du, Bartzelonan bizi izan da, Bartzelonan neskai kizton eurre bai txolunetik. Neskai bai eurre. Irek hain besteztea kontanik, Bai, irikide berri batzeak. Ez dizkia kontau bire kontu, gira bentzulak egiten, bueno, fantazizkitek orduan, ipatzen hasiko nago betizu talako gauzak, telebizta. Bueno, rutine zeiko. Zuraino ez da goinkale orduan. Goinkale aktore prekoz horietako bat, baita izan, eta aurkezten erratzure bai, eta salta berretan ikusten. Gauzak asko indela eta gurekin aspertuko zatela, zema minutu amazteo, ja, gehiagotik galdera bat ezkide gehi. Haundi gatu izan. Hau, i bombero. Ni bombero, eta i payaso orduan, da bire ordean. Ni banabia pailazo. Torero bombero, ingo ja. Bombero ez izan nahi duen, esan dit, bale. Nahiko horrekin. Ez gu guztu hau da etxe honekin, nik, oia segiz esan gai hau, guk etxe hon hori guztoko espagin izango, gu hiltzen mundu honetan eiz izan ezin jukz egin biliko, ez? Nik ustean gure mundu zorionez jende oso gutxi daula, goz kontra bilena, alako implika iso eta alako, ez da nola etxe, bai, eskatzeik, borondate handi bat eskatzen honez, ba. Nik bilatu nian guztoko hobi bat aurkitu nik. Uxe bilatu nik. Eta bueno, jende hobi hortan bizitzeko lai zea modu ematen baldin bada, baita zak. Bartzelonako txoko bat, Sanpere neri plaza gustatzen. Ba, hoxe eiz, ja. Neri dagoan. Joder, telisa berria da. Esantzak, ez du lekutxarria mazkaldu hor, ez tekiat. Bueno, ondartzan batxo, baina nik Bartzelona inbestezia esatzen. Pekatu gainarek, turista ez da zentela Bartzelona, orduan gaizki gilitzaitan, oine jundek hau, zea, parkuen ikustea, Hoi galetu berdio gaztelenean, ja, azte beto pasatak ordu gine, ez hau eski. Tiktak hasi, ja tiktak. Bueno, askoz komplikatzatik, izerriz guk urula baina aspitxarrok, meherru bestalde batetik, baina ikuste duen mendi badanez, horrek gauza asko bat izkula irutzitek niri, eta tartien, zulo baten biziga, baina zulo horrek gauza asko bat izkunez, nik mendi hori esko horretzen da dira. Nik propaganda gehi egitezte, komeniko jende gehi masifikatzen ditu, baina bueno, ontan ja guztiak saturo gaituko Flixan dokumentalak indazeak eta, baina bueno, nik Zumaiarra izan da, algorriko zea guztoko erango denboa pasara joteko eta mendi baztero hori itxasoko zea labarroiekin, bueno, ikusten zaila. Araixean bitzertin nik, ni araixan du, era bat. Ostra, jateko egin gelditu nago arraia gango nik enik, hiri kontraitetik arragia jo nahi bat arraia eta barbarin txiki bat, ez de txarra. Zesten zuten ari, arraixen da. Segizak edariak. Bai, edarixe, ni betizuko garraitik nola umin programa egin ditun, amak ez ikusten alkoholikatzen da hori koakola jatean. Ni parranako zerbeza. Rona orfantzita alkoholikoa nagoela. Baina siesta egin aurretik txakolin pixkat guztu hartzeko. Jode, ingo siesta. Heliolita liburuen.
zebere, geure produktun publiziari. Pelikula bat. Ni pelikula nahi La Naranja Mekanika gustatzen dizte, bueno, inglés ez da Clockwork Orange, holako bat. Euskal nola ezagoane. Eta gero besteak ikusi nuna Donostiko Zinemaldixen behi eta Ikiarri guztu zutena, gogorra, baina benetan oso ondo eamana, Rumaniako pelikula bat. 4 hilabete, 3 aste eta 2 egun, hori, Ikiarri hona. Nahi pelikula xelebra xamarra guztatzen txita zoi bat, Ni bat esango ditu orduan, gaina dokumentalean lankiditza duen da, irekin lanean egiten Albertok, horretik bere gaina zatuta izan noan rekomendauta, eta horrenengotako latzean nian, The Secret of Rowan Inish, El Secreto de la Isla de las Focas, John Salesena, eta oso guztuko edo, gustatzen zaiak lago ipuiak eta realidade eta kontu horiek, eta itxasoko zeak eta. Eta jak egire festivalak eta ziren nire jundan itxo peino beste eta Camino a San Diego, gustatzen zaiak zuzendaria Sorin, argentinoa honi izena Carlos Sorin guztia dekela, eta gustatzen zaiak askoaren histori realista horiek eta aktore oduzia ez ditukenakin, zenditzia profesionalak ez ditukenen alde gotien nik. Nire oso profesionalen naude. Hobitxe. Opi. Hau definitza argentino honek, poetia. Ia es poeta, ni poetia. Ire bizien poesia eta. Ize esango jat, garate esango jat. Previsorie bai, zehatzare bai gauzetan eta baina hona dituk, Bai. Eta beste izango jat, nola, adjetibo bezala etzik ezin ezan pixkat hitz gehiagokin esplikatu gara, baina, fallauko ez dikena. Konfiatu dezakegen... Asko,